gaur Mari Fernandez jaunak inolako lutsari gabe epaitegian bertan ageriak jarri du PNV, PP eta PSren artean urtetan egon direla atentatorion tramak. Erabat lotsagarri iruditzen zaigu, erabat arbuiagarria. Egia da herritar gehienok sumatzen genuela hemen Euskal Herrian ere halako gauzak gertatzen zirela, baina gaur bertan Mario Fernandez jaunak epaitegian adierazi du horrela izan dela eta gainera beraz dela damutzen. Pentsatzen dugu honek adierazten duela badagoela hemen Euskal Herrian ere klase politiko bat horrela funtzionatzen urtetan ohitu dena. Eta gure ustez ikatzi gabeko akordioi guztiak PNV, PSE eta PPek dauzkatenak jakin nahi ditugu eta agerian utzi behar dira gizarteak ezagutu behar dituelako.